buri naiz, azpeitiarra, eta bat urte dauzket, da Santzeko jugalaria naiz. Ba, lehenengo oroitzapena ba, lagunekin eskolan ba, folien ibiltzen itzen inda, hor kanpo txiki bat zehon, da hausia. Ba, karrera bat egin aiziten, magisteritza deportibua, lehenengo urti da, eta lehen nuotiken ba, grado superior bat indaket, deportitako baita, eta hausia. Ba, juvenilan UEFA Youth League jokatu genuen hori juvenilan Championsa. Alemania, Inglaterra eta Ukrania viajatu genuela. Eta esperientzia oso politia izan zen. Ba, beste deportea asko gustatzen zaitena, ba, tenisea da. Lehen dezente praktikatzen nuen txikitan lagunekin da. Oain denbora ez dakatenez, ba, ezin dut. Ni txikitatik segi beten jokalaia ba, Zidane izen da, bere jokatzeko eriatik, da nik ba, posizio hortan joatzetela baita, da bere kalidadiatik da. Ba, errega egun batzutan amonak oparitu zian baloi bat, ba, ilusio asko intzin, baloi hori erregalatzik. Ba, lehiala izetia, humile da lagunen laguna izetia. Ba, nire ametzetako eguna izango zen, ba, realakin lehenengo mailan ba, debutatzea anoetan, eta partidu amatitia. Ba, reala, ba, nik txikitatik amesteten ba, talde bat, eta oso zoriontsu izango nintzateko lehenengo mailan debutatu ezkio, realagin.